Azkenean, gizarteak, guk denok, gazteen kontsumoak ere baimentzen ditugu modu batean. Ze guk badakigu kontsumitzen dutela, badakigu askotan nun erosten duten alkola, konkretuki, eta askotan ez da zer egiten. Askotan zer gertatzen da, ez baldin badego ikusten, dirudi arazoa desagertu dela ez dela hain larria. Zer gertatzen da kilometroak edo horrelako egun handietan estropadak edo askotan arazoa kalera ateratzen dela eta ikusten dela. Eta orduan hor bai gehiago kezkatzen gara. Gurasoen begira, ez dakit guraso ez kezkatzen justen, ze zalantzatzen justen horrelako hitzaldietan? Kezka azkenean bere seme-alaben askotan osasuna. Egia da alkola droga legal bat dela, denok ezagutzen degula, baina bere arriskuak ditu. Komatiliko bat, okerrena, komatilikoa, baina beste konportamendu ere arriskutsuak ere egon daitezke, eta luzera edo gerora ere bere burmuinaren garapenean ere. Asko afektatzen du burmuinaren garapenean. Guraso jakitun dira arazoaz agian, informazioa garrantzitsua da, baina zer egin behar dute informatzeaz gain? Askotan ez dakite, bereek esaten dute askotan. Baina informazio badakate, guk bere garaian, bere adinarekin ez geneukan hainbeste informazio horik, eta gaur egun hainbeste informazioarekin zergatik gertatzen da, zergatik gertatzen dira komatiliko horiek, zergatik hainbeste nerabe batzuk moskor horiek harrapatzen dituzte, ez? Azken finean, informazio ez da garrantzitsuena da bere heziketa, bizitza osoan zehar, eta ze tresnak edo herramientak dituzten egoera konkretu batzuetan jokatzeko. Kilometroi begira neurri batzuk hartu dira antolakuntzatik, baita udaletik ere, zer gehiago egin daiteke horrelako egunei begira, kilometro egunari begira? Kilometro egunari begira gauza asko egin dira, eta aurten adibidez lan pila bat egin dute zerbait alternatiboa egiteko nun gaztek egon daitezkeen hor egun guztia beste aisialdi bat eramateko. Lana ez da bakarrik egun hauetan egin behar. Lana egin behar da beti, egunero, urte osoan zehar, eta denok. Ez bakarrik ikastetxean, ez bakarrik familian, familia oso garrantzitsua da, baina azkenean hasieran esan didatzuna bezala, gizarteak egin behar du lan handia hau aldatzeko.